Jasotako atxikimenduak aipatuko ditugu. Herri mailan, Andoain mailan, Batukada feminista, Gaztetxea, Pelota eskola, Maizorri txalaparta eskola, Jamaikan Plas bertso eskola, Banda Republikarra, Duintasuna, Eguzki, Zero Zabor ingurumen babeserako elkartea, Burdina taldea, Irunberri kultur elkartea, Belabieta Asociación Republicana, Sortu, EH Bildu, Irabazi, Ganemos, Podemos, Agrupación PCE, Lab, Ernai, Santa Cruz Zaio batzordea, Txosna batzordea, Stop Desahucios, Aktibate, Burruntzaldea, Eskualde mailan, Aiztondoko plataforma, Usurbil erraustegia erabakia, Lasarte ere garbia, Zubieta lantzen, Kultur eta Kirol elkarteak, Donostia bizirik, Ainarga bizirik, Topa, Zubietako herri batzara. Eta Gipuzkoa mailan, Sortu, EH Bildu, Irabazi, Ezker Anitza, Lab, ELA, ESK, Eguzki, Ekologista martxan, Zero Zabor ingurumen babeserako elkartea, errausketaren aurkako koordinadora. Osasunaren aldeko martxa. Azken aldian, erraustegi bat eraikitzeko planak berpiztu dira Gipuzkoan. Proiektu hau, Zubieta inguruan kokatzen da. Andoainetik oso hurbil, 3 kilometrotara zuzen. Gure herria eragin handiko perimetroan dago. Hau da, erraustegitik 5 kilometro baino gutxiagoko distantzian. Egoera honen aurrean, mehatxu oso larria azaltzen zaio Gipuzkoari eta zehazki Andoain herriari. Carlos Hirugarren Osasun Institutuaren txostenek, Ikerkuntza biomedikoaren organismo publiko nagusia, azaltzen dute erraustegiek osasunarentzat ondorio larriak eragiten dituztela 20 kilometrotoko erradiora arte, Gipuzko osoarentzat arrisku bat izanez. Honen arrazoia da, zaborren errausketak guretzat eta gure ingurumenarentzat kaltegarriak diren produktu kaltetxuen kantitate handiak eragiten dituela. Guzti honek sortzen dizkigun kezkak eta arduraz jokatzeko dugun betebeharrak, pasaden otsailaren 20an sustatzaileei arduraz eta gizabidez jokatzeko eskatu genien bezala, Gipuzkoako herritarrei deialdia egin nahi diegu datorren martxoaren 12an arratsaldeko 5etan Andoaineko Etxeberrieta plazatik abiatuko den osasunen aldeko martxan parte hartu dezaten.